Goizeko 9:04 agerian gelditu da. Jesus Egigurenen Gaztaroa, Memorias de un niño de caserío liburuan, bertan irakurri dezakegu, sarrera luzeak ez dituela maite ondorioz. Jesus Egiguren, egunon? Egunon. Zergaitik izan duzu zure memoriak idazteko beharra? Beharra izan dut, nik nire umetako garaia bastante recuerdo txarrak neuzken. Nik uste de Basarriko bizitza oso gogorra izatezala umentzat. Eta hortik hasi nintzen eta bukatuetan neurrin konturatu naiz batzala hain txarra Basarriko bizitza. Horrein zuzen, ezagit, oroitzen duzu ederki asko eta azaltzen duzu ederki asko, zure baserriko bizia nolakoa zen, ezagit, familiak lortzen zuen baserritik bizia aurrera ateratzea? Bai, gezorra ematen du, baina amar geha familin, atxeak basarri nintxezun lana, eta minatan, noizen behin, ezardan iketz minak zian gara hartan. Eta ez dakit nola, baina amarumean hasi ginen, bastante pobri esan basarri baten, ez da. Horre, ondorioztatzen duzu baitare, deigarria ere bazela, aldi berean irakaslek ezekitela euskara, eta zuek ikaslek ezenik izutela gaztelera. Azkenan nola moldatzen zinaten? Ez dakit nola moldatzen ginen, baina beste baino tontu hau ez genuen hartzen. Guk ez genek egun erdera, eskola joan ginen, eta maixua getzun jakitzen euskera. Sistema izatezan batik bat, eskolan zeuden zaharrenak, txikiri eakusten ziguten, ezta. Gure maixuak izatezian batik bat, eskolako urte batzuk zemazkitenak. Horre, gainera, familian ikusten zenuten, baserria bera bizi gogorra zela eta aitaren naia behintzat bazen, zuen amarrak kalera jutea, ezta? Bai, atxean obsesioa izan zen beti bere zemei ofizioa bilatzia, ezta? Gare hartan arraza zen, urolako fabrika eozenetan, azta zinean 14 urtekin ofizio bat ikasten da. Hori egin dute beste anai danak, 14 urtekin eskola utzi, eta geho ofizio ikasi. Nik genuen hori eta atxeak esaten zuen, noizen behin, ni bakarrik gelditu nintzela sin ofizio ni beneficio. Eta, pixkat arrazoi ere baseukan. Hala ere, txikiena izategatikan ere, agian baserrian, denbora deixente ere igaro zenuen eta aipatzen zenuen. Horre, zenula gustuko lurra irauli beharra idiekin? Ez basarriko lanak etzitzea iztean gehieki gustatzen, ez da? Problema da basarri baten lan egoten dala txiki-txikitatik, txiki-txikitatik, etxulenin, belarra ekarri, gauza horiek, ez da? Eta nitxun guztoko, klaro. Beste lan batzu, behiak zaitu, eta gauza horiek gehiago gustatzen zaizkitzan. Horazkenean, hautetxe izan zara, politikari izan zaren bitarren ezakit loturarik edo izan duzu lehen sektorearekin edo eta behar bere ziren bat lehen sektorearen baitan neurriak hartzeko? Ez dut behin izan harremanik. Eta neure herriakin ere ez dut harreman asko izan, ez da? Ez da eskoltak ere etzuen juna izaten nire txea. Eta oain berriro hartu dut, oain bihurtu naiz berriro esarnako gizon bat, persona bat, ez da. Horrein justu irakurri daitekelarik liburuare, garai batean kokatzen gera, eta pentsa dezakegu ere, akaso, eta orain Jesus Egigurenek, zer nolako lotura du horre baserri honekin, deskribatzen duzun baserri honekin, horre zer gertatu zen? Baserria, jendia pentsatzeu basarri danak, bertan bizi diranak jabe izaten diela, baina basarri asko
etxea basarrian jabe izaten, eta gu ere ez ginen, eta basarria utzi behar izan genuen, ez dakit, nik 20 urte nitunen, hola, ez da. Basarria uste aitxonan azala, baina, bueno, papelik eta ezer egin gabe, nire aitxa bialduzun basarri harta, eskondu zanen, eta nire aitxa pentsatzen bere basarria. Zala, bere aitxak bialduzulako, baina, karo, gero azte zaiztu lenguzuak eta jendia, eta konturatzen dira, bueno, basarria guria da, eta zehati bizi dira, horiek hor, ez da. Hor ezakit, aukera izan duzu orain berrikian izateko? Bai, juten naiz basarrira noizen behin, lenguzuak bizi dira, baina aldatuta da basarria, ja berrituta, ez daukua lengo itxura. Hor baita ere, nabarmentzen duzu, beste salto bat ere bazela Azpeitiara, jo zenula institutu garaian, baina horretara aldu aurretikan ere, nabarmentzen duzu, anaiek etxera ekarritako liburuska batek bizi aldatu zizula, zein da liburu hau? Ba, ez dakit, zan kolekzio bat, nik uste dut, Elizak ino zerbait zer ikusia zuena, eta gai sozialak eta tratatzen zituena, baina ez dakit ez titulua eta ez editoriala ere, baina nik letu nunien, egilea esan beste mundu bat bilatu. Hor, beste mundu ere izango zen Azpeitiara, institutura joan zinen, ez da? Bai, bueno, guretzat Azpeitira institutura joatia izan zen, ez dakit. Zuentzat Nueva Yorkea joatia zela, ez da, Azpeiti ez da precisamente Nueva York, baina guretzat zan beste bizitza bat, ez da, nik aurreneko apelido erdaldunak eta Azpeitin entzun nitun, ez da, eta gero institutoko bizitza, launak, bueno, izan zan basarritik gertatzea, ez da. Horre, bai estatu izan duzu ere, Loiolako santutegi inguruko eraikin guztiak ilegalak direla, ezakit, honek atentzia izan du, zergaitik han? Bueno, hori da Eliza zutenen, Eliza monasterioa, ez da, ze kategori dakan Loiolak, erabak izan Loiola eta Azpeiti tarten, ezarrez egitea, ez arbolik eta ez etxaik eta ezarrez, beraiek nahi zuten azan Loiolako handitasuna erakustea eta ikusi zedila inguruko bastar guztietatik, ezta? Eta gaur Eliza hori ikusi nahi badezu bertala, junberra daukazu, da bizta guztiak tapatuta daude. Horre azkenean, zuzenbidea ikastea erabaki zenuen. Zergaitikan, auto hau? Esatzen gara ertan, el que puede y el que no a derecho, ¿está? Fakultade bakarra donsten derecho zan. Etxon beste fakultadik. Orduan aukera egina zeon. Nei neuri gehiago gustatzen zitzaitzen letrak eta historia eta gauza horiek. Baina, bueno, hori bakarri zeon da horrea junginan eta oso importante izan da gero, derecho niretzat. Hora, intzuzen, ezagit, bertan ikastea, ezagit, aipatzen duzu, aldea zegoela, eskolan, institutuan errazago ikasten zenula, unibertsitatea baino. Bai, niretzat institutua. Bai. Oso importantea izan zen, nik gaur dazkitean gauzai gehienak, nik uste dut institutuan ikasi netula. Gaurko, bueno, gara hartan auxiliarra, eta diferente ziren eskala horiek, baina nik uste dut bastante edo oso onak zirela gara hartan, eta asko ikestezala. Gero deretxon, bueno, obligazioz tekstok ikaste zinun, baina, bueno,
derecho bukatuta handik hilabete batzuta dana ahaztuta egutzen zen. Hor ere, esango zenuke, garai honetan ikasten ari zinela, heldu zela zure politizazioa? Bai. Akortzen ez, aurreneko bilera klandestinua Puerton daun Eliza hortan indula, hori akordatzen naiz. Eta gero garai hartan junitzen lanea Parisia eta Ginebrara, eta ezagutu nindun launak zian bandera roja Partido Komunistan estizio bat, eta hortik sartu nintzen gero segidetan biden. Horra intzutzen, aipatzen duzu bere, bazela aldea, alderdi komunista eta PSOE-ren artean, bata zurrunagoa, bestea deskontrolatuagoa edo? Bai, izugarrizko diferentzia zegoen. Ni Partido Komunistan urte bete edo horrela bakarrik egon nintzen, ezta? Baina izan nun denboak ikusteko Partido Komunistak zeukan ez dakit nola esan. Bere buruari buruz zeukan ikuspegia, ezta? Partido Komunistan partidua esatezanen, Partido Komunista zan, etxeon beste partiduik, baina diferentzia esplikatzeko behar bada, hobeto da esatia zoera sartu nintzanen ze diferentzi bilatu nuen, ezta? Garai hartan nik uste zoe gaur baino demokratikoagoa zala, naiz eta gaur primariak eta bar euki. Sartu nintzen antiguoko agrupazioan, eta gehienak zaharrak ziren, antzeudenak, gerra egin zutenak, eta pasatzen zuen denbora aurrena akta aletzen, gero akta hartzen, eta dana zan formalismoa eta demokrazia. Etxeon aparatuaren alde hitz egiterik, esate baterago, bakarrik kontra hitz egin behar zen, gaur aldera bestatzen da, danak alde hitz egiten dute eta kontra inorkez, ezta? Orduan, zoe oso partido demokratikoa zen konparatuta Partido Komunistarekin. Atentzio ditugu, gaur baino demokratikoa zela zergaitikan? Denborak ere diferente zielako, ezta? Asko eztabaidatzen zen, garai hartan asunto guztiak eztabaidatzen ziren, eta gero nola esplikatuko izupa. Primariak egin dutena da, eta ni ez dago primarian kontra, baina egin dutena da oso demokratikoa dela. Presidente gaiaren aukeratzea eta bar, baina behin aukeratuak izaten direnean, ja debate guztia bukatzen dela, eta kaudilismo tipo bat sortzen dela. Eta nik usten dut, oraindik zoek ez dula bilau bere funtzionamenturako mekanismo guztiak, ezta? Sartu da demokrazia direktua, baina demokrazia representatiboa behar bada pixkat galdu egin da. Horra, hain zuzen, aipatzen duzu dena eztabaidatu behar zela, horretarako azkenean denbora behar da, eta urte luzez politika gintza murgildu ibili zarela, sentitu izan duzu denboraren poderioz erritmoak handitu izan direla, eta erritmo handitze horiek akaso eztabaidaen kaltetan joan dela? Bai, dudaria, aurreneko urtetan kontuan hartu behar da partidua instrumentu bat zala informazioa eukitzeko, ezta? Politikan zer gertatzen zen, partiduan ikasten zenun politika nola zegoen, ezta? Gaurko egunean, informazio guztia medioetan daukazu, ezta? Akortzen naiz gara batean, revista bat ateatzen zuela PSOEk informatzeko, el sozialista, ez dakit joan ateratzen den, eta inork etzula irakurtzen gero,
han zetorren informazio guztia, hilabete lehenagotik basekielako, ez da. Orduan, sentidu hortan asko aldatu da, ez da. Lehen partidua esan bere itxen sartuta bizi izan alderdi bat, eta orain medioak eta izugarrizko eragina dute partiduan barrun. Horre, aipatu duzu, liburuan ere abertzalea sentitzen zarela, baina emozio abertzalea falta izan zaizula. Zakit, jakin nahiko nuke, zentzu honetan aberria bizitzeko sentipen ezberdinak egoten dire pertsonaren arabera alderdi sozialistan, bueltan? Bueno, ni nazionalismoa behin ez dut konprenditu oso ondo, ez da. Akordatzen naiz, aurreneko mitina Benigno Baskaranekin eman nuela, Eibarko Baskaranekin, eta bere mitina hasi zen, euskeraz esan ez, sozialismoa, kosmopolitismoa da, ez da. Esan nahi gizonak bi tendentzi eukitzen ditulo uste dut nik, ez da. Bat bere lurrari lotutakoa, eta beste bat munduari behitzen diona, ez da. Eta nahi beti gustatu gehiago nintzen, bastardanetan gertatzen dana sentitzen naiz binkulatua, ez da. Eta behin ez naiz sentitu behar bada bertzalean neurri batean danok izaten gea, ez da dando mati izaten dugu geurre lurra, baina nazionalismoak nik usten dut pentsatzen dula bere lurra munduko hori onena dala, ez da, eta sentidu hori nik ez dut behin izan. Horre, ezakit, agian pixkate horren adibide ere izan daiteke legebiltzarreko presidente izan ostean, ez duzula beste kargo instituzional altuagorik izan kenduta legebiltzarkide izatea salbu? Bueno, bati bat ni dedikatu nintzen alderdiari, ez da? Eta alderdiko estrategiari, eta parlamentuan politikari, eta bar, baina gainuntzen ez dut, nik kargo ejekutiborik behin ez dut euki, ez da? Parlamentuko presidentia ere etzan kargu ejekutiboa, ez da? Kargu simbolikoa da bati bat. Baina ez dut behin aspiratu, ez da, gobernua joatia, o diputatu izatea, Luis bezala, nire afan guztia izan da hemengo problema politiko eta batipat terrorismoa, ez da? Eta hori, nik usten dut, alderdia dirigitzia askoz importanteagoa zela gai horietaz lan egiteko. Horre, hain zuzen ere, liburu hau oso kokatu dago zure gaztaroan, izango dugu aukera ondorengo urtetako biografiare irakurtzeko nizbait? Bai, nik uste dut. Igual, udara baino lehendotik, udara pasatakon memoria politikoak ateratzeko asmoa dut, inskribituta daudeia. Beraz, etxeko lanak egina, aurkezten du zunerako berriro ditu beharko zaitugu. Bai. Jesus Eguren. Torreko naiz. Mila esker, goiz honetan gurean izategatik. Venga, mila esker zuei.